Kaixo, gabana edoko botezar azpiliko eta garain, zinguen regurra geldia. Eta altatuko 122ko arrixe, hortze daukau. Hor dago, entrenatzailea, Cesarri ematen ondo harinek. Hortze ba. Cesar Kornago, lehen altxaldia, torriko da. Gero kera hortze Cesar, hortze arrixe, ¡Récord berria! ¡Cesar Arrezabal de ondila! Eta bigarren altxaldia mati egungo da! Bigarren altxaldi! 122ko arrixe! Hortze! Lizari jaiotako harri gazotxaia! Hortzea botatzen eskutan! Eta hortzea, laugarren altxaldia! Cesar Kornago hortze da! Laugarrena! Rekord berria benetan! Orioko harri gazotxaia!